garaia, zabana, poloa, erdi hartu da, osagotu da. Eta horren buruzko azalpena mangarrik izan luze egia eta ez dizegun baka. Nahi bat duzue, behitu nedoz, ez dela oso luze geratuko dorkezpena. Torun horreko dake, azalduko izan. baina gaur zer eritz, gaur zentratuko zarete zer da? Euskal Herriko sistema izango baso eta itxasertza. Basoan biziun eta landare asko da. Animali bakoitzak behan elikagaia eta behan bizileku bila bereziteue. Eta baso guztik ez dira berdinak, diferenteia. Eta guain, nik inoizet ugaztuna, ornounen artean ugaztuna hegaztik eta anfibioa. Eta ornogamen artean intsektuk eta arakide. Gogoratzen zer den? Gogoratzen zer den ornouna eta ornogabe? Ornouna da bizkarrezurra gana eta ornogabe ez da gana. Ugaztuna, erbidea, basauria, katagori, basautaua, otsoa eta erbia. Hegazten artean, opil beltza, birigarroa, oizuria, baso hilarra. Oin azpiron artean, baso hilgorria. Oin ornogabeena. Intsektuak, inugria, listor hori beltza, marigorrikoa. Da aracnido, armiamoak pikarta. Basuane animali asko dago. Landareak eritz. Landare asko dago. Da hiru mota ere. Zendia hiru mota horiek? Pinu, Zuaitza, bigarren talde bat, bestia, pinu, zuaitza, bestia. zuexa, Esan dira. ordu zeizu direunak, ordu zeizu zuexa direunak, eta ardo. Zuexa eta belarra dira. Zuetzen artean, aritza, izegorria eta pagoa. Zuexkan artean, intxusea beltza. Eta belarra artean, kukubelara. Betxu, fitxa hauek dia basoko biziunai buruzkok, eta hau pasilloan behaukotxeu, eta nahi tezuenean, hemen horia, pasilloan, eta hartuta jakiteko. irakurri, informazioa. Nahi duzuenean hartzeko. Bi gelen artean jarriko ditugu, tabloi hortan. Animalia dauden tokira prestatzea. Adibidez, kategori adartikan adarrea, adibidez kategori adartikan adarrea biziko prestatzea eta gero kategorioa jarriko. Animalia hori guztien artean elikatzearen bat da, eta hori elikakatea esaten dugu. Nola esaten zaio, elika katea. Lurzoruko deskonposatzaile organismo txiki desegin itezuzten animalien gorputzia eta burutzak. Eta hola, ongarri sortzea, bidea beraztuitea, lanarek elikatu eta azitea. Orduan animali txikiketatzea eta belarra jatuen. Adibidez, intxe. Eta animalia handiago, animalien txikio jatuen. Arain jare, esateateako kataginetan. Eta hori guzturi elika katea esatzen. Eta gero zer gertatzen zaie, kataginetan eta aragi jalei. Eta hiltzean ian berriz lurrea juste
hori denari, Ekoizlea esate zaio berarentzat elikagaia sortzen da. Adibidez landarea. Eta lehengoan atzo ametxek kontozun bezala sustraiak isurgatutako ura eta gasolinera ostoetan karbonoekin nahastea eta gero eguzkiaren argin bidez berarentzat elikagaia sortzen. Horregatik esaten dugu landarea zen dela ekoizlea. Eta bestaldetik kontsumitzailea. Beste izaten ditun bat jartzen da. Esate baterako untxiak, belarra jateu, belarjalea eta kataginetak untxia. Itxasua eta lurra bat egiten duten toki da. Eta hiru motatakoa izan daiteke. Itxaslabarra, hondartza eta podura. Itxaslabarra itxasuan ondoko arroka altu da. Eta nolatu bereko fatalka egiteguenean higadura edo nasta horitzea forma desberdinak hartuz. Gorbizea jutzikaten hor paseo hortan. Itxasarri akuteko, farora akuteko akordatzen? Hoi itxasarri. Itxaslabarraren goiko aldetik, ibili ginen. Hondartza eta ardik bihortean. Zabala. Hemen Euskal Herriko hondartzak egenak? Zerezkoa dira? Ondarrezkoak eta arezkoak, bai. Baina... Tarragonan da arrizko dauda. Padura, itxasotik gertu da flexasen ulertzea. Utsu da edutarria. Marea gora gunean zati bat urrazpen gertitzea. Padura ibeitatik gertu dutea. Eta obra ibeitako dutea. Hola, urbazita urbezean hastu dira. Biziduna. Ur gazik estaltzen ditunean denaka kapeta egintzata. Marea bera itaunean iztan egintzat. Esate baterako lapaketa mehilioiak arrogei edo olatuk eta bertako biziunak ez jarri. Eta ez emate. Eta algat. Marea bera dagoenean... Algat lehortu eta iteria eta orduan bat. Algat biztan jantzila. Eta? Batzutan lehor dagoenean bukatzeko. Anari egiteko. Zian jama, kaio. Adibidez. Landarek eta animalik Zeintzuk dira itxasartzeko landare nagusiak? Gehien dagoena. Kurrala eta itxasura esan. Animalien artean? Egatik, arraina, morrikoak, mustazoak, Ornodunak eta ornogabeak. Alde batetik? ornodunak egazik eta arraina. Aipatu batzuk. Egazik, itxas mika, itxas enara, kai euskara eta kuri. Eta arrainetan, gaur.
Kornogabetan moduzko. Karagela, lapa eta krustazioak. Gamba. Garra berdiak eta gamba. Eta gero egiten bi antozoa eta ekinodermoa. Daude bi animalia berezi, edo ezagutzen dituzue batzuk. Antozoa, anemona eta ekinodermoa ikasita da. Hemen ere, Fitxa barazitzi. Eta gazio jarriko jotera. Hemen itxasoko kastiduna. zeintzuk aipatu. Zer da? Kaio euskara. Lapa eta karamarro. Eta horiek jarriko ditugu hor kanpoan, nahi badituzue irakurri. Bizidunak bizidean dekuta egokitutera honen dute, eta batzuk behaien moldaenarea daute. Adibidez, okileak bere moko gogorrak arbolatan zulokite ditu eta hor bere abil hartzeko. Ze ekosistematakoa da basoko irokila. Basoko ekosistemakoa da, eta bere moko gogorrak zuetzetan zulokite ditu eta hor bere abil hartzeko. Itxasuntzeko bizidun badata. Gehiegi uretan sartzeko ikutziko ondoko likido bat zabatzeko gorputza zuan da. Gero hotzaile horreik. Zeren funtzioa betetzen du likido horrek. Zuek zer jantzi zenute? Neoprenoa izango baliz bezala. Otso ditzen tokitan bizidanez, ondo prestauta da otsoa berezeko eta otako iakarrek. Antzak hibernatzen ematetu nuko hilabete batzuk jangabe behar udan pilotako grasei eskerri dutuen alare bere pentsinatik hartzen. Matxin sartuak. Bela argita arbola ingurutan bizidia. Matxintzatuak ostota belarran kolori hartzeko gaitasunak berdia, marroia bat da. Eta benetako ostoko belarrak ematea. Ona hobeto kamuflatzea eta bere harrapakinan gandik aldeke den ergazti xabut argian gandik. Baina besteak baina beste batzuk bere ekosistemaren zaula janari gunetegia, janari eta eko bateria premiklatzea duen badatzen dute. Landarak bere Ingurura. ingurura egokitzea. Adibidez, Ze joera dute bere esan nahi. landaren sustraiak daukate joera guztian zuteko. Eta horri hidrotropismo zaio. Hidro, Hidro ura da, eta tropismo mugimendua. Da, gainera, zurtoinak eta ostok beste joera berezu daukate argiran juteko. Eta horri fototropismo zaio. foto, Foto argia eta tropismo mugimendua. Baina, guztik ezkia defina. Lur iragazkorra eta lur iragazkaitza. señalau. Lur iragazkorra arretxintxorra eta ondarra da. Eta lur iragazkaitza guztia. Bakoitza zelan. Eta iragazkaitzak esan edu, ez ura guztiona pasatzen duzten. Iragazkorra pasatzen duzten. Eta, Adibidez. daude landare batzuk kaktusak izenekoak. Eta horreazka, zurtoina eta ostok potolo ura gordetzeko. Eta sustraian luze-luze
hiru arrazoi nagusi daude. Kutsadura, zorrotzea eta gehiizko urtepen. Kutsadura uretan luzerutan da egiran egotea. Eta kotxian kehar eta zaborrak eta plastikoak eta kutsadurak izan dezake. Eta plastikoak itxasuan egoten ganean arrainak eta jaten haue hileo. Arrainak eta Egazti jaten haue hileo gaixotu dezake. Baso zaitza basua galtza egiten. Gizatik basotako arbolak moztetu nekazaritzako lurre erditzeko hogeita kapera egiteko den. Horrek eta bertako animalik desagertu dira. Eta lurra berdutzen behatzea, eta gaina euri lurra eta iziak igadura edo lastabiteu lurra. eta horrek edo natzeko sistema. Eta zeamak edo animalik eta aldein edo desagertu dira. Gero eta hartzak egitxeo da. Gehiagizko ustiapena. Zer da gehiagizko ustiapena gara? Bizidun asko harrapatzea. Bizidun bat gehiagin desagertzen. Esan berriz, Mara. Bizidun bat Gehiegi harrapatzea. Ia desagertu arte. Gehiegi harrapatzea, ia desagertu arte. Adibidez, gorostekin da zehatzu gertatu zen. Antxoa lola asko harrapatzen zen txiki. Duela urte batzuk zer gertatu zen? Desagertzen hasi zian da, tebekau dituen. Animali nola desartzia. Gehiegi harrapatzen. Eta gauza antzekoak pasatzen gorostekin. Gabonetako apaingarri bezala hartzezian eta familiek pasoa jutezian moztea eta desagertzen hasi zian nagoen gaur egun debekatuta dago harrapatzea. Hartzea, bai? Gero erakutsi, hola soluen. Gero erakutsi. Iker ezetz. Beraz, zer egin behar dugu, Iker? Ekosistemak zailuen berria. Horretarako, Lege bat zuen. Erretrio bat ezin berdanean alik eta kalte txiki nahiten horretara ere babes bizetatzea etxeik beziteko o kotxek ezin kotxik eta ez sartzeko adibidez, erdion izan, jalasko dira borzoiak paralako parke naturala, eta gure esku ere badaude, ez da, bide batzuk ekosistema zaintzeko. Kotxia gutxio ibiltzeko autobusu zegoen ez ibiltzia eta zaborrak eta erdio denez eta botatzea. Galderei baldarazten. Hor zeba dago. Ez dut gaitatan bai. Kutsadura eta Gero, geratu.